lehenengo Twitter, sare sozialari buruz ere galdetu nahi dizut, bertako edukian egia da, eduki matxista areagotu egin dela, Elon Musk jabe berria bihurtu zenetik, eta orain eztabaida bihurtu da, eduki horretatik aldentzeko sare soziala utzi egin behar den ala ez. Eta zuk hausnarketa egiten zenuen nolabait edo, plaza hori uzten baldin bada, hain justu mezu faltsu horiek botatzen dituztenei ematen zaiela garaipena. Gogoratuz gainera, mitu bezalako mugimendu askok non izan duten oihartzuna. Momentu zure kontuak zabalik jarraitzen du gaur gaurkoz. Halaxe da, eta nik uste dut gainera gogo eta hori baita ere Eusko Jaurlaritzan bere osotasunean eman beharreko kontu bada, baina garbi badaukagu espazio horiek hortik aldentzen baldin bagara, nolabait mezu faltsuk, negazionismoaren eta mezu horiek kontrarrestatzeko edo nola frente egiteko, aurre egiteko, plaza hori galdu egiten dela. Gogo eta zabalagoa da, eta ez dakigun noraino iritsiko garen, baina benetan interesgarria bada, benetan eztabaida interesgarria.